Tean zeharreko 7. domeka honetan ikusi duzue pantailan Aita Frantzisko agertzen dela. Eta meza honetarako berak erabili eban esaldi bategaz, ez da evangeliokoa. Zergatik eskatzeko beraren alde, eta beragaz batera otoitz egitea, eta otoitz egiteko deitua gariala. Horregatik gaurko bezi honetan beraren aldeko otoitza egitea, uste dut oso beharrezkoa dela. Eta gaurko irakurgaiak egundo korronka jarri duzkue aurrez aurre. Gure etxaiak maitatu, mugabarik parkatu. Errukitxo izan jainkoa gugaz errukitxo dan lez. Berba ederrak dira, benetan baina gatza gure bizitzara eroateko. Halan dabe, jangoikoare hitzak argi itxi duzku, zein dan bide egokia, ez mendekua edo bihotz gogortasuna, aldatu egiten dagoen maitasuna baino. David probatutako errukia. Lehenengo irakurgaren entzun dugunez, Davidek Saul bere jasarlia erditik kentzeko aukera dau. Saul behin baino gehiagotan saiatu da bera hilten, eta orain mendeko hartzeko aukera dago Davidek. Baina ez dago egiten. Zeratik, Saul jaunak gantzutetakoa dala autortu dagoelako. Davidek kontzientzian jokatu eta jangoikoaren esku itxi dau paia. Errukia makaltu zanoa ez ezik, sendotasuna dala erakutsi duzko. Behar bada gure bizitzan ez dugu Saulako iztsairik izango. Baina izango da noizbait min eginten duzkun gutaz txartora egiten dauan, bide gabekeria sartu gaituan norbait, zeraren antzun behar dugu, olakoen aurrien, da bien jarrera beraz alagorrotos. Erabitako gizonak aitatu duzku San Paulok bigarren irakurgaian. Adan mundu honetakoa da, eta Kristo zerukoa, lehenengoaren arrastokoa doguz. Hau da makaltasunak eta pekatu baina mundura mugabako maitasuna erakustera etorrezan Kristaen antzekoa izatera deitua gara. Kristoren maitasunak dutxo, gorrotori gorroto zerantzuten barkamenaz baino, maitasun horren oinarria ez da beste gure alde egiten dabena, guk geuk dugun emoteko nahia baino. Maitasun horrek aldatzen gaituen gure izaera aldatu egiten da, parkatzen ikasten dugu, madaraikatzen ez ezik bedengatzen eta musutruk emoten. Maitatu zuen etxaiak esaten dugu evangelioak. Jesusen ahotik atarako eskakizun zorrotza da. Maitatu zuen etxaiak on egin gorroto baizo aituenen alde, zepaitu eta ezaitu epaituko. Errukitzu izan zuena eta errukitzu dan lez. Mezu, gogo indartzoa da, izan be munduan indarkiareari erantzuten jakonan mendekoa egilatzen danien. Jesusek guztiz kontrakoa proposatzen duzko, bide guztiz da ezberdina, errukia, parkamena eta bihotz zabaltasuna. Baina gauzatu eta daiteke gure almenaz bakarrik? Ez. Baina jangoikoaren graziaz bai, errukia ez da bateko sentimendua, erabakia baino. Maite gaituana maitatzea erraza da. Baina Kristoren ikasle izatea beste urrats bat eskatzen dau, maitatu baita maitatzen ez gaituenen be. Zeran bizi barrion hori eguneroko bizitzan, bioz parkatzea ikasiz, behar badan norbaitegaz hauza konpondu beharren gagoz. Jesusek parkatzeko dinozko, ez besteak merezi dagoelako, guk dagoeneko jangoikoaren parkamena jaso dugulako baino. Santo konpoizen garen hain, maitasuna emonez guritxien lanian, alkartien, gatz egiten jaku batzukaz hartu emona izatea, zean hartzen gatoguz. Eskuzio baltasunaz eta mosok truk jokatuz, Jesusek emoteko, banatzeko, laguntzeko dinozko trukian jasoko dugunaren pentsatu barik. Hazen ideok, jangoekoak egundoko errukia erakutsi duzku, parkatu, bide hinkatu eta baldintza barik maite izan gaitu, eta gauza bera egiteko dinozko. Barrutik aldatu aizela eskatuko dutxogu jaunari, bere maitasun eta errukia, eragindaien gure bizitzen eta hartu emonetan hola gizatasun eta kristautasun ondiagoko mundua eraikiko dugu. Jainkoa guztiduna, zure laguntzak egin gaizala gai, beti zuzendan hausnartuz, zure atzegin jatzuna hitzez eta egitez betetzeko. Otoitza jainkoa guztiduna dei egin ezazten dugu. Jainkongoa garendik datorren poteria autortzen dugulako. Horregatik jarraian eskatzen dugu hobetu gaitezan jaunak, oparitzen duzkuzan esker espiritualak,
Eta beraz, gure bizitza eta gure burua edegita izan da igusan bererakoratosunera, baina baita akitzi uzkun promesabe. Ez zaituet inoiz abandonauko. Ez abandonatia ez da zaintza bat, baizik eta konpainia bat. Gure bizitza, obran eta hitzekin jaingoikoari guztetan jakona bete daigun. Jaingoikoari guztetan jakon hori joan dan astean entzun genduzan zorionetan laburbilduta daiteke. Zure misterioa dagokien begirunez ospatzen palik eskatzen ditugu jona, zure handitasunera ohoretan eskintzen dugun ekarri digula salbazioa. Otoitz honetan ideia bat paritu jako, eta ezin dugu ahaztu, jangoiko ahaztopo egitea dala betiko bizitzera iristeko dugun modurik onena. Kristok eurak erakusten duzku bidie. Horregatik, irreverentzia eta fedea funtseskoak ospakizunean. Erreverentzia da kanpoko zehozer bakarrik, baizik eta fediaren eta jaure. Horrezperaren barne antonamendura mobidu behar gaitu, oda, jangoikoaren presentzia hartu behar daun nire bizitzen. Eta honetan bertan, Eukaristian hori guztia jangoikoa enaintzadalako munduzkun orain. Bera bihurtzen da gure bizitzaren erdigunea. Izan dedin, horregatik aprobetxo behar da gaitue doainek gure salbazioarako. Zure semia gure salbatzaile behatzeraino maite izan dozuta, mundua. Pekatuan izan ezik, beste guztietan gure antzeko egin dozu. Zure semeagan maite zenduan giogan ere maitatzeko. Harek zure esaneko izanik, eskuratu eskuz barriro guk zure izaneko ez izateagaitik galdutako ondasunak. Profesionetan, jangoikoen errukia ikustera eta begiratzea gonbidatzen gaitue. Israel herriagaz egin eban lez inoiz eskutik eskatzen ez gaituena nahita. Batzuetan ez dugun ulertzen. Zer deiturari da gatxakoan eta itxumakiak emoten dutxagozan kristori jarraitu izateko. Horregatik guztiagaitik gagoz kristoren obedientzia, imitatzera dituak. Jainkoak guztiekiko daban konfiantzatik hasita, eta eskutik askatzen gaitu. Gau iluna pasaten ari da gara, konponbiderik aurkitzeko gai ezkagarabe. Azken batean, erredenzioaren balioa jonagandik jaso dugun erruki hori, aitalez miserikordiako errukitxoak izateko sorburu duguna. Geure bizitzetan erakusteko, eta berrespenaren balio azpimarratzeko, eta konponbide egiteko, egindiako Kristok perrerosiak munduaren erdian, haren lekuko izateko ez gizaketeriekeko jangoikoaren errukian bizitzeko. Horre guztiegaitik jangoikoaren grazirako edo ere zerki giza ikus daiteke, prefazio hau, Kristoren bidez salbau eta bizitza betean itxuitzen duzkuna. Jainko, guztidun salbazio sakramentu honetan monduzkuzu ogi izan daigula betiko bizitzaren ezaugarri. Eukaristia amaitzen, otoitzenetan autortzen dugu, jaso barri dugun salbazio bidien, indartzen gaituen erlaikagaia dela. Itxaropenaren jubileoa bizi dugun urte honetan, itxaropenez bizitzeko deia beba da. Badakigulako zeruan bete-betean biziko dugunaren aurrerapen bat jaso dugula. Honek guztiak jangoikoaren berbiaren entzuten fedien eta jangoikoaren berbiaren fede entzute fedeun hori korpusten daben lanetan saiatuak. Izatea deitzen duzku, hauze da, irauteko eta jangoikoak guan hasitako lana bete-betean eramateko dugun bide bakarra.